Berriatua, 16. mende bukaerako eliz eta gizarte ordena aztoratu zuen maitasun historia baten gertalekua ere bada. Isabel, Juan Lobianoren alaba eta familiaren oinordeko bakarra, aita hiltzean 9 urte besterik ez zituela Aritzetadorreko Santa Catalina komentuan gorde zuten. Bertan zegoela, Pedro Idiak ezen ezkontza proposamena jaso zuen, baina Lobianotarrek ez zuten onartu. Ezkutuko eskutitz, mezu eta solasaldien poderioz ordea, bi gaztetxoak maitemindu egin ziren. Horrela, Isabelek 13 urte zituelarik, Pedro komentutik 10 baitu eta ihesaldi gorabeheratsu baten ostean ezkutuan ezkondu ziren. Ezkontzaren zilegitasuna egiaztatu zenean, Lobiano eta Idiakezen arteko loturatik lurraldeko familia aberatsenetakoa sortu zen.